Jainkoa existitzen den jakiteko hurrengo frogetan oinarritu naiz. Hasi behar naiz zentzumenetatik jasotzen dudana alde batera uzten. Baita nire gorputza ere. Ziurra daukan gauza bakarrarekin geratzeko, izaki pentsatzailea naizela. Eta zerotik hasten, ulertu dezaket bakarrik erreala dela pentsamenduarekin jaso dezakeguna. Baina beharrezkoa da esatea gure pentsamenduan dagoena ez dela beharrezkoa kanpoko munduan existentea izatea. Nahiz eta gauza materialak ez existitzea, bai existitzen dira nire pentsamenduaren barnean. Honen adibidea matematika eta geometria dira.